nahiago dut larritasuna, geldiri nagoenean, bidaiatzen nagoenean baino. Ondo tratatzen baldin baduzu harria. Sendoa, dizdiratxua, ederra bihurtzen da. Baina mesprezatzen baduzu edo ez baduzu berarekin hitz egiten, lehenengo otxuberoa. Eta gero, etzaia bihurtuko zaizu. Eta ez dago gauza kaltegarriagorik, harri bat etzaitzat izatea baino. Eta niri interesatzen zaizkit bizitzarako teoriak, Baina ez du denborari jarraitzeko. Bai, gehiago izango dizuet. Nik uste, hobe dela, ihes egitea. Izenak ezagutzen ez ditugun tokietara, horrela, izkutatuagoak gaudelako. Garrazika egiten dugunean, ezin gara izkutatu. Eta desgrazia bat. Nik produktu bat produzitzen dut, argi dago, ezta? Eta gero, produzitu produktua produzitzen duen fabrika batean lan egiten dudala esaten diete. Eta produzitu produktua produzitzen dudala esaten diedanean, hasiera harritu egiten dira. Eta zure profesioa zer, ez duzu lana bilatu beharra da. Bai, badaukaten, topatu dut. Bueno, eta eskondu edo, umeak edo, badazkat umeak, ama. Eta lana, kontua da. Ez zaio, harririk bota behar auzokoari. Auzokoak gu baino harri handiagoak eduki ditzakelako. Nik pertsonalki gomendatzen dizuedana hauxe da. Begira ezazue, ea auzokoak zureak baino harri handiagoak dituen ala ez. Ez baditu, bai, orduan bai, bota harria auzokoari. Ba aldakizuen zein da nire arazoa. Edozein tontokeria okurritzen zaidana ere, uste dudala izugarrizko ideia dela. Behin, sendagile batek, agindu zidan, goiti bera bilusteko, joan zaitez pikutara! Kakontzi! Kakazarra! Kakati! Kakaustela! Kaka! Kaka eta kaka! Kabroia! Sekulan izan ez dudan armairuen atetik gainezka egiteraino olore dauzkat. Eta nere bizitza beti izan da olakoa. Barrutik etxean geratzen naiz. Dantzan. Eta kaleratzen naizenian. Azala besterik ez dut eramaten. Ematen ez badu ere, bizitza hau oso komplikatua da.